Kaixo, Mikel Olaiz Garmendia naiz, Lasarte Horian jaio nintzen eta txiki-txikitatik euskara izan zen ere ama hizkuntza etxean, baina etxean 6 kide ginen eta betidanik bi hizkuntza nagusi ez, euskara eta gaztelania oso presente egon ziren. Gure etxeko harremanak ez dira beti euskaraz izan, 6 pertsona ginen etxean, lau anai eta gurasoak eta adin nahiko ezberdinetako anaiak, eta esango nuke hor hasi nintzala nolabait ez, nabaritzen nola binakako harremanak asko aldatzen dian behintzat herri hontan adinak aurrera egin ahala, ez? Eta etxeko txikiarekin bazegon ohitura bat euskaraz hitz egiteko edo ez, hori presente izateko, baina anaiak azten juntzian enean ikusi nun nola gaztelaniazko elkarrizketak sortzen juntzian, eta nire kasuan ere esango nuke berdina gertatu zala, ez? Azten junintzan enean askotan pentsatzen den hori, ez? Euskara dela komunikatzeko gauza bat, eta aurrek edo aisian edo eskolan edo ikastolan egiten den zerbait, eta esango nuke hori ere nire etxean presente egon zala, eta nolabait ohitura horiek desegiten juntziala, nahiz eta ez zian guztiz desagertu inoiz. Lehen harremana euskararekin txiki-txikitatik esango nuke, etxean autu bat egin zuten nire gurasoek, bere semei euskara emateko, beraien aukeraketa egitean, ze eskolatara eraman aurrak, ze musika jarri, ze jolas egin, ze pelikula ikusi eta euskara ikasteko aukera hori eman ziguten, eta txikitatik esango nuke. Nire gaur egungo bizitza euskaraz da nagusiki, bai lanean, bai etxean, bai lagunekin nagusiki. Beti ere kontziente izanik Lasarte Horian bizi garela eta beste errealitate asko daudela, eta ez bakarrik erdaldunak, zorionez kanpotik eta beste herrialde batzutatik etorritako jende asko dago, eta uste dut horiekin ere aukera paregabea daukagula. Aurre horiekin, guraso horiekin ez, nolabait, erraztasun batzuk ematea edo ez, nabaritu dezatela, Lasarte Horian euskaraz bizi daitekela. Bai ikastetxean, aisialdian, musikan, antzerkian, dendetan, eta hori posible dala nolabait ez. Gaur egun ere egunerokoa euskaraz da. Txikia eskolara eramaten dut, euskaraz gosaltzen dugu, posible den kasuetan ez. Euskarazko harremana dauzkat gurasoekin, lanera noa, zorionez euskaraz lan egiteko aukera daukat, eta eremu hori ere garrantzitsua iruditzen zait. Eta arratsaleko ekimenak edo ere ez, nire aurraren kasuan eta baita nire kasuan ere euskarazkoak dira, eta igual ez dakit anekdota bada, baina konturatu naiz azkenengo garai hontan gaztelaniaz hitz egiteko lehen neukan erraztasuna nolabait ez dela berdina, eta batzutan pentsatzen dut badala seinale bat, ez? Esatea, zerbait aldatu da nire garunean, ez? Edo ohitura batzuk aldatu dira, euskaraz erosoago eta arinago baldin banabil. Euskarak eman dit nortasun bat esango nuke, bai? Ez dakit, nire kasuan txiki-txikitatik dagoen zerbait da, eta iruditzen zaidala munduan egoteko modu bat. Ez gehiago, ez gutxiago, beste hizkuntza batzuetan baina esango nuke badaukagula erantzunkizun txiki bat ere, ez? Nolabait, aspalditik datorren hizkuntza bada, gure nortasunaren, kulturaren zati garrantzitsu bat, eta badaukagula ardura bat. Nolabait, gauza txikiekin edo egite ditugun autu horietan, presente egon dadin, da bere eremua zabaldu dadin. Esango nuke badaukagula joera bat, ez? Hizkuntzaren arabera edo komunitatearen arabera multzokatzeko. Eta nire nahizen kabintza saiatzen naiz harreman horietatik pixka bat atera, nolabait deserosoagoa zaizkigun eremuetara jun, eta keinu txikien bidez euskararen
errealitatea edo beste batzuei ezagutarazi. Ez dakit, oraintxe bertan Inguma sortu dute, ez, euskara ikasteko tresna txiki bat, pare bat gurasoi harremana badaukadana eta euskara ez daukatena, bidali diet. WhatsApp ez, eta esan diet, begira, zure aurrarekin etxeko lanak egiteko behintzat, badaukazu. Iruditzen zait, gure hizkuntzakin da gure kulturarekin asko egin dezakegula, gauza oso txikiekin adibide bat jarriko dizut. Duela gutxi esango nuke aurreko urteko Santo Masetan edo izan zala, eskolatik bidali ziguten mezu bat esanez, baserritar arropa ekarri behar zala, bai? Nire aurrak 5 urte zeuzkan momentu hortan, eta gelakide baten amak esan zidan aizu jasoet mezu hau, eta ez dakit zer dan hau. Eta hor kezkatu nintzen, esan nun, ostra, 5 urtetan zehar ez gai izan eskola, beste gurasoa, guraso elkarteak, herri bezala 5 urteko haur honek jakin dezan zer dan baserritar jantzia. Eta, nola osatzen dan, edo nun erosi dezakezunez, eta kasu hortan, iniziatiba beste amarena zen, eta noski, azalpen bat eman nion, eta horrelako gauza oso txikiekin lortu dezakegula, ezakit, sentipen positiboak izatea, edo modu naturalean, hemengo ohiturekin bat egitea eta parte hartzea, ez da? Iruditzen zait, euskeraz bizitzeko oztopoak aurreko 2 edo 3 generazioetan beti ondiala oztopoak eta asmatu degula horri nola aurre egin. Gaur egun nire etxean, nire txikiarekin eta oraingoz 6 urterekin erraza da edo ez, posible da, ez? Bere egunerokoa bai etxean, bai esialdian, landa berrin euskeraz egitea. Baina, ja ikusten dut, ez? Pixkanaka nola gaztelaniak bartzen duen bere eremua, harreman batzuk aldatzen hasten dian eta alde batetik iruditzen zait, hori naturaltasunez bizi behar degula, ez? Lasarte horian bizi gea eta daukagun errealitatea, bai? Eta asmatu behar ditugula, ez? Moduak bermatzeko, ez? Nolabait aukera horiek izaten jarraitzea gure txikiek eta gutxienez gure esku dagoen hori egitekoa. Baina bai eremu batzutan, adibidez eremu digitalean, telebistan, plataformetan eta zaila dela, ze naturalena edo mainstream dana edo gehienek kontsumitzen dutena gaztelaniaz da nagusiki eta hori zaila da, ze niri gertatzen zait asteburu batzutan zinemara jo nahi dut pelikula bat euskaraz ikustea txikiarekin eta ezin dut Lasarten, Astigarragan, Hernanin eta Donostin. Eta asteburu batzutan 0 aukera daude, eta aukera dagoen kasu batzuetan, agian dago, pelikula bat. Eta aukera da hori. Eta horrek agian funtzionatu dezake edo hor indar bat egin dezakezu, esango nuke, orain arte, 6 urtera arte edo, baina hortik aurrera ia oso zaila eta normala iruditzen zait, ez? Beraiek aukeratu nahi dute, beste referentzia batzuk ikusten dituzte eta eta hor, badago lan bat egiteko, esango nuke. Gurasolandian parte hartu izan dut, azkenengo urteetan, eta esango nuke erreza izan dela, ez? Bai, eremu seguru moduko bat sortzen dela hor, eta nolabait, ez? Jarrera bat badagola. Bertara juten gehan gurasoek esango nuke, badakigula zertara goazen, eta nolabait, ez? Euskerazko harreman horiek lantzea goazela, bakoitzaren gaitasunak ezberdinak izan da ere, eta polita iruditzen zait, olako aukerak ematea, ze gero sortzen da, ez? Nola egiteko konfiantza giro bat edo feeling bat, ez? Gero ama edo baita hori ikusiko ondoren musika eskolan, eta naturalki gutxienez euskaraz agurtuko naiz, ez? Eta iruditzen zait olako aukera sortzea herri honetan oso garrantzitsua dela, nolabait gurutzatzeko realitate guzti horiek.